Hor mitxe zu ma pasaldi ber, eta, a ber, zeinek eman duz abile, eh? Erdite! Hamentxe, mil eta bostu neroko zarilea zuentzako. Bueno, Oskarra bezala xe, Jose Agusti. A ber, ez dut ez errekarri idatzite. Bertzu ikusten egin eta ez teo. Tegi, egaina gira bezitzen azken nire, no? Egaina izen bai. Beke azten izen duk. Bueno, jakin ba nuen zehuzen propautek harriko nuen, baina nola ez nekien ba. Bueno, ba, eskerrik asko bihoz bihotzez danoi, pasario posible indezuten danoi. Eskerrak eman baitare, ba, herrile, antzerkinen parte hartu deben danan partetiken, eh? Eta bereziki, zari hau eskini nahi joke, oin azpirien periferien badazkeu bi obra, semaforo eta guzti, ba, han, eoteienak pazientzio zuekin zai, ba, haientzako eskaintzei deu, sari hau. Hala, eskerrik asko. Eta, baitare, zanderra dakeu, badakeula sekretotxo bat esateko. Eta sekretoa esateko, ba, Jose Agusti emango jotitze, Men, arratsalde hon, denori, notizi on bat dakeu, emateko zuedan ontzako. Herriek, herrie eskaldu eta herriei, herrie emango jau. Lehen dakar izeteko moguna honire. Beraz, herritar maiteok, abenduaren 28-an, inusente egunez, ez da bromi, herrien ekitaldi batez, bi emango ditugu San Agustin kulturgunean. Lehenengue 5:30 eta bigarrena 8:00 izango delarik. Orduan, sarrerak ongoi ezaltzen gutxi, ala gustatzezaku betetzie eta jendie kanpun gelditzie. Eta biler abenduak 19, eguardiko 12:00, jarrikoie sarrerak salgai, internetien, kultura zen, eta San Agustin kulturgunien aurrez aurre. Orduan, karrera apuntau danok, eta ea lortzen duzuten ekitaldi zaragarri honetan lekue topatzie. Azkeneko saiuk izengoie, gehiago ez eskau, ez dauk gehiago, baino herriko fikzioaz gozatzen jarraitu nahi duen oro, lasai egon dadile, elekzioek datoz eta, izango azirku herrien. Eskerrik asko. Azken gauza txiki bat, nasimentu jarri dut parrokien, horretzaldien, periko moxalak eta danak daude bertan, zike, pasa, nikenak. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ba, listo, beste gabe, eskerrik asko danai.